Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ordoa bertso bazuentzat, Aber nola ateratzen da. Behin jakintxuak esan zuena, ekarri nahi dugu bona, sorkuntzak eta irudimenak dakartzela zoriona. Sortu dezagun antidoto bat, bietatik dariona, ta gutxi barru sendatuko da, lehendabiziko sintoma. Zuek berriro besarkatzeko daukagun ezin egona. Ta gutxi barru sendatuko da, lehendabiziko sintoma. Zuek berriro besarkatzeko daukagun ezin egona. Zuek berriro besarkatzeko daukagun ezin egona. Aupa denok!